Erraza da, perfil bat sortzea? Oso. Bai, 5 minutu. O, 7. Bai, sortu bai. Elikatzea zailegoa da. Perfilaren sorrera horretan, galdetzen dizute ia adin txikikoa zaren, edo heldua zaren? Bai, zin iten dozu adinez gorako azala. Baina zin iten dozu. Ez dozu dokumentu bat sartzen. Hor, inork ez izo kontraste hori iten. Zenbat jarraitzaile izatera iritsi zinen, eta ez dakit zenbat irabazi zenuen? Oso denbora gutxi egon nintzen, 4.000 eta apiko eukin ditu. Baina hori diru asko izan daiteke? Bai, irabazi nun bai. Bai. Eta inbertitu egin nun. Jakin daiteke zenbat? Ez. Ez. Baina inbertitu egin nun, eh? Momentu hortan seksualitate gomendioak eta jasotzeko elkarte bat geneuken, eta horretara bideratu genun, eta ezik eta bideo batzuk sortzera. Eta gero esate duzu, elikatzea, perfila elikatzea dela zailagoa? Azkenen, arrakasta dao, ba, zenbat eta jarraitzaile gehiago euki, ordun da diru gehiago. Kuestioa da, noraino iritsi behartza, fan hoiek morbo bat ikus dezaten zure gantz. Azkenen, badaude plataforma pornografikoak. Eta eduki sortzaileak sartu daitezke plataforma hauetan muga batzuk oso argi izan da, baina gero, jarraitzaileek horrela eskatzen diotelako muga hoiek gainditu egiten dira? Bai, guztiz. Guztiz, ze estimuloa erabatekoa da, baina ez bakarrik jarraitzaileena, eh? Azaltzen zaizkizo, coachen modukoak, bideo batzuk. Zer dira coachak? Coachak die, nolabait, informatzen zaituztenak zure arrakasta nola bideratu. Orduan, jasotzen dituzun gomendioak die, ba, zuk badituzula ja beharrezko erramintak edo ba, morbori erakartzeko, zenbat eta ausartagoa ordun eta arrakastatxugoa dirudunagoa, beraz. Eta zenbat eta irekitasun gehiago erakutsi, ba, ordun eta erakargarriagoa izan zintezkela. Zer da irekitasuna? Bueno, ba, eskaeretarako prestuasuna. Zuk izan duzu, saretatik kanpo fisikoan elkartzeko eskaintzarik? Bai. Bai, bai, pasada bat. Eta oso azkar gainera. Oso oso azkar. Zu pentsatu behar duzu, nire profile gorputz gaztea zen, ez nuen aurpegirik erakusten, horrek morbo asko ematen do. Morbo asko. Eta, bueno, horrek erakarpen handi bat sortzezun eskaera beti zen aurpegi erakusteko noski. Eta, bueno, ez dakitena da noraino elikatu behar izango nuken hori. Hasieratik eskatzen zuten ikustea eta gelditzea.